Aldundiak handitu eta hobetu egin du Bizkaitik Fundazioaren bitartez gizarteari eskaintzen dion abildua bizkaia.eu posta elektronikoaren zerbitzua. Zerbitzu hau irubebikoitz.bizkaia.eu helbidetik erabil daiteke eta gaurtik aurrera doako posta elektronikoaz gain gailu mugikorretatik sartzeko aukera, 2 gigako kutxa gotor digital bat eta software librea erabiltzeko aukera eskaintzen ditu. Doako posta elektronikoa proiektu zabalago baten osagaia da. Proiektu horren helburua da toki erakundeetan administrazio elektronikoa jartzeko laguntza ematea. Orain, posta elektroniko honek eskaintzen dituen zerbitzuak handituko dira, eta kutxa gotor bat gehitu da erabiltzaile bakoitzarentzat. 2 giga dituen disko gogor virtual bata sarean edozein dokumentu biltegiratzeko. Dokumentu horiek edozein unetan eta interneterako sarbidea duen edozein ordenagailutik edo gailutik eskuratu aldira. Kutxa gotor hau bereziki baliagarria da administrazio izapideetan behar diren fitxategietarako, esaterako errolda ziurtagirietarako. Zerbitzu hauek edozein lekutatik erabilial izateko, gailu mugikorretatik, adibidez smartphoneak eta tabletak, erabiltzeko prestatu dira.